Kaixo, ongietorri jakindunera. Badakizue erroekin eragiketak egiteko oso garrantzitsua eta baliagarria dela errokarietan biderkagaiak zelan sartzen diren jakitea eta errokarietatik biderkagaiak ateratzea. Bai? Gaurko bideoan errokarietatik biderkagaiak zelan ateratzen den ikusiko dugu. Horretarako bi eratan egingo dugu. Bai? Bietan egin behar dugu lehenengo gauza, errokizuna deskonposatzea da, bai? Lehenengo adibidean, errokizuna 16 da, eta 16 hau deskonposatuta, 16 zati bi, 8 zati bi, lau, zati bi, bi, zati bi, bat. Beraz, 16 berdin, bat, bi, iru, lau, bi berdau. 16aren ordez, bi berdau idazten dugu, eta gu badakigu bi berdau, bi biderbi dela, ezta? Lehenengo era honetan, zer egiten dugu? Errotzaileak esango digu, errotzailearen balioa adierazten digu zenbat biderkagai behar ditugun biderkagai bat kanpora ateratzeko, bai? Kasu honetan, errotzailea 3 da. Beraz, 3 bi behar ditugu bat kanpora ateratzeko. Kasu honetan, 4 bi ditugunez, 3 hartuko ditugu, 3 horrekin paketetxo bat egingo dugu eta bat aterako dugu errokaritik, bai? 3 bi bakoitzeko bat kanpora. Errotzailea idazten dugu eta gelditzen den bia, talderik gabe, bai, paketetxorik gabe, barruan idazten dugu. Ikus dezagun beste adibide batekin. Bueno, hemen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, 0 ditugu, beraz, badakigu zenbaki hau era honetan adierazi dezakegula, bai? Hau, 10, bider 10, zazpi adiz, ezta? Bat, bi, iru, lau, bost, sei, eta zazpi. Kasu honetan, errotzailearen balioa bi da. Beraz, paketetxoak egin behar ditugu bi hamarrekin, bai? Beraz, bi hamar bakoitzeko bat kanporatu dezakegu. Bi hamar, 10 bat kanpora. Beste bikote bat, beste 10 bat kanpora. Bi hamar, beste 10 bat kanpora. Eta honek bikoterik ez duenez, barruan geldituko da. Eta hau, bestera eleganteago batean idatzita, 3 kubo bider 10 errokar, bai? Bueno, hau egiteko bestera azkarrago bat eta eleganteago bat dago. Esan bezala, egin behar dugun lehenengo gauza, errokizuna deskonposatzea da. Beraz, 60, zati bi, 80, zati bi, 10, zati bi, bost, zati bost, bat. Beraz, 60, bi, bat, bi, iru, lau, bost, ber bost, bider bosta. Bai? Beraz, errokizun moduan, hau idatziko dugu. Ondoren, errokizuna aztertu behar dugu eta begiratu behar dugu ea biderkagairen baten berretzailea, errotzailea baino handiagoa den edo parekoa den, bai? Kasu honetan, errotzailea bi da,
berratzailea 5, berratzailea 1. Berratzailea errotzailea baino txikiagoa bada, biderkagai hori errokari barruan gerituko da, bai? Beraz, 5 hau hor utzi behar dugu. Zer egiten dugu berratzailea errotzailea baino handiagoa bada? Berratzailea zati errotzailea. Baina ez dugu dezimalik aterako, bale? Beraz, berratzailea 5, errotzailea 2, zatiketa horren emaitza 4 da. Eta zatiketaren hondarra 1, ezta? Bueno, zer egiten dugu orain? Barkatu, 2 izango litzateke, ez dago. Bai? Bale. Orduan, zer egiten dugu orain? Biderkagaia ateratzen dugu. Bai? 2 ateratzen dugu. Eta bere berratzailea zein izango da? Zatiketa honen emaitza, hau da 2. 5 esan dugunez ezin dugu atera, bertan geritu behar da, eta hau da atera dezakegun biderkagai bakarra, bale? Zer gelditzen da errokariaren barruan? 5 ja esan dugu hor utzi behar dugula, eta gerituko da biderkagai hau ber hondarra, zatiketa honen hondarra, bai? Beraz, erro hau honela gerituko litzateke behin ahal ditugun biderkagai guztiak atera ditugunean. Hauxe izan da guztia. Gogoratu, web orrialdean eta YouTubeen jarraitu jakindun.